etxea erosi nuen, ukan aditza lehen aldian. Aupa lagun! Gaur, lehen aldiko kontakizun eta deskribapen sinpleak egingo dituzu. Gaur, Lidek arazoak izango ditu etxeko lanak egiteko. Arazoak ditu matematikarekin. Ez da harritzekoa, ezta? Begira, zer aurkitu dudan. Eskola liburua. Nolako garaiak, ezta? Notak ez nituen ononak, baina lagun asko nituen. Bai, ganbaran aurkitu dut. Nire matematika liburu zahar bat da. Gogoratzen naiz, nik orduan 10 urte nituen. Egunero etxeko lan asko nuen, eta askotan ez nuen denborarik jolasteko. Gainera, arazoak nituen matematikarekin. Eta zuk, txikitan, etxeko lan asko zenuen? Lehen aldiko, deskribapen eta kontakizunak egiteko, ukan aditzaren lehen aldiko formak erabiltzen ditugu. Honela osatzen dira baiezko esaldiak. Izena, nor kasuan, singularrean edo pluralean, eta aditza, singularrean edo pluralean. Adibidez, nik orduan 10 urte nituen. Egunero etxeko lan asko nuen. Arazoak nituen matematikarekin. Ezezko esaldiak berriz, honela osatzen ditugu. Ez partikula, aditza singularrean eta izena partitiboan. Nik askotan ez nuen denborarik jolasteko. Kontuan izan, ukan aditzaren ordez, eduki aditza ere erabiltzen da. Horrek esan nahi du, bi formulak direla zuzenak. Nuen edo neukan, zuen edo zeukan, zituen edo zeuzkan. Esaldian erabilita, nik askotan ez nuen denborarik jolasteko, edo nik askotan ez neukan denborarik jolasteko. Jarri aditz egokia. Nik orduan 10 urte nituen. Egunero etxeko lan asko nuen. Nik askotan ez nuen denborarik jolasteko. Arazoak nituen matematikarekin. Zuk txikitan etxeko lan asko zenuen? Baiezko esaldiak eta ukan aditza lehen aldian. Ezezko esaldiak eta ukan aditza lehen aldian. Ukan aditzaren lehen aldiko formak. Eduki aditzaren lehen aldiko formak. Denbora esapideak. Laizter arte, agur!